Motoan izandako istripu baten ondorioz elbarri dago Xabi Vázquez, baina motoa du pasio oraindik ere. 16 urterekin erosi zuen estreinako motoa eta 23 urte zituela jaso zuen bere bizitza goitik behera aldatu zuen kolpea. Ustelduta eta hola, eta martxan gindua zela, neri harrapau inzian. Zuhaitz bat erori zitzaizun gainera. Jauzen nintzen, apurtu nintzen justo ni pasatzen nintzenean. Martxan gindua zen, dana, bata bestian atzetik, eta nahi togu zitzaidan, eta... Zarte suerte txar. Bai, hori da. Baina, bueno, azkenien hori. Eta horraitxiakat, lesio medularra, gerriti bera. Baina, bueno, hori, rekuperau. Bai, nola izan zat, rekuperazioa eta hori dana, edo... Pizka gorra, porque... Osea, zuri esan zizutenian elbarri geratzen zinala edo? Hori baino leheno, egon itzan hilabete koman. Bai? Claro, orduan izan zen pixkat, dana berriro martxi hartzia, ez? Ja. Pixkat, konture huitzen zera, ez? Bai, zuia konstiente zinean. Bai, oian zeundelan. Hori da, orduan ja konturatzen zera, ez? Zema denbora izan un hospitalia, lehen baliz, asko? Bai, kruzezen 3 hilabetero, eta ustete Bartzelonan 6 inguru eusen zirala. Bai, Bai, izan zen urte bat pixka... Nola aldatu zen zure bizimodua, istripua eta gero, istripua eta gero, lana utzi indian aban, porque ezin nintzen buelta lan hortara, eta orduan esan aban, zoze berrixe ikasi biako dut, porque nik ikasi nabana ez zian balio, ontsa ja ez dia balio. Ze ikasi zen duzu? Mekanizaua. Taller baten zen dela nien. Hori da, taller baten, eta orduan ontsa ezin eiz buelta postu horretara. Orduan, pentsatzen eta hola, ze ikasiko dut ero, txakurren asuntua, beti txakurre gustatzen eta hola, eta bale, eta atera nuen adiestradore titulua, ezitzaile titulua, eta ontsa ez dakite jarritxuko duten zoze txakurren, zoze geixo, adibidez geixo zoze espezifikoki beste adar batetik edo, eta holako. Zure motorra berez, prestatuta da, bereziki zuek, bai, ez da motor normal bat orduan. Da motor normal bat, baina nik ipini dizkiot, horre estruktura hori besteko hankak eta jausten eizen erakota, eta motorra dazkabe kanbixuak eta frenua hanketan, ez? Eta zuriak. Orduan, hanketan eskuetara ipintzeko, hartu genuen kanbixo elektroniko bat, eta frenua itxeko beste bomba batekin eskuan ipinitza, baina hori itxeko initzugu 1000 proba eta. Daka jarritxa enbraga automatiko bat. Ez da nakalatzen edo. Hori da, horrekin da kotxe automatikoa bezala ez da lakalatzen. Orduan kablia enbragian ere hemendikan, porque bestela urten itxen zan azpitik kablia, eta 1000 gauza. Freno bombia probabitzugu 3 olau, porque batekin gaizki, bestiakin ere, eta azkenian honekin. Eta gero kanbixua elektronikoa da, eta orduan baterixa bat ipini diogu, que motor honek ez daka, ez da tokixa baterixa ipintzeko, baina sartu dugu hor, eta instalazio da nahin, eta azkenian gauza asko diaz. Gero ere hanka lotzeko beste txapa batzuk, azkenian gauza asko diaz, ematen dugu igual ez ez, baina pufa. Internetetik eta hola behitxuta, daude estatu batuetan eta batzuk badaoz, eta horietan fijatzen, pasake batzu dazkabe, beste tipo adaptazio batzu, nik ez ditut bihar. Orduan gelditzen nintzen, esaten dut, ostra, nik hori pinibea diot, nik hori igual ez do bihar. Baina igual hori bai, eta orduan pixka fijatzen, hola indegu, ideiak hartzen, baina gero, dana guk probatzen, eta lan asko indagero, motorra ja, Eta kompetitzu itzen duzu ere bai? Ez, nahi bai, baina bai, oindala gutxi esango genuen hasi naizela. Hasi zera berriz motorrean ibiltzen. Istripu aurretik esan duzu 16 bat urtekin hasi zinala, o eta 3 eukizen duen istripua. Eta oindala urte bedero hasiko nintzen, motorra ja martxan, txirkuitotara eta hola juten. Egon zera urte batzutan ibili gabe motorra. Bai, hori da, porque hori preparatzeko denbora asko eta lan asko eta... Beste bateri burutikan kenduko zitzaion gogo guztia, istripu hori eukita gero egoera horret, eta zu, en cambio, dozu aurrera eta venga, ez da? Bai, azkenian
gustatzen zaizuna nik uste lortuko dezula. Nahi baduzu eta gustatzen bat zaizu, nik uste lortuko dezula, itxia edo... Ja. Hori, esaten dizu, hori izan zen, brutal. Bai, kristona, porque, karo, ostra, Berriro sentsazioa. Bai, hori, sentsazio hori hartzia motorrakin, jode, niretzako kristona. Dauan honena. Bai. Osea, ez dakit, niretzako berriro motorrin ibili eta, hori niretzako, sentsazio hori ukitzia, kristona. Lehenengo azeleratzia, baina gero ja, lehenengo saltua eman nabanean, hori izan zen, lan guztixein da gero hori lortzia, hori ja da, zirkuituan sartu eta esan da, venga, eta bum, eta ondo, bai. Logitza esan da oso ondo ikusi nintzen. Aste honetan bialdu dizkiguzu argazki batzuk, ez dela motorrian bakarrik, osea, ibiltzen zera eskiatzen, eta abioi batetik edo nulik ganin dozu salto. Bai, parakaidismo hain naban, bai, eta eskiatzera ere jun izan naiz, bizikletan ibiltzen naiz asko. Azkenian alditzuten gauza, beste era batera, baina nahiko gauza itzen ditut. Lehen ere iguale ibiltzen nintzen bizikletian, hauntxe ere. Azkenian pizkate fuerte mantentzeko da. Eta azkenian lehen itzen ditun gauzak, hauntxe ere beste era batera, baina danak itzen ditut, oseak ondo. Denbora bihar izan zen du, baina golpe hartatik rekuperatzeko psikologikoki, osea, esan zizutenian ezingo zera gehiago ibili, eta hortikan gero oin zerana izatera, zenba denbora bihar izan duzu, zela gainditzen da golpe hori. Bai, azkenian pixkate fuerte izan zera mentalki, ez? Azkenian, segun zu zelakua zera, horrek asko itzen dau. Baina, nik lehenengo egunetik nola zinitzen ja motorran asuntuakin eta ikusten eta gauzak eta fijatzen eta hola, aia segitzuen hartu naban eta... Eta zela moldatzen zera, ikusten dugu lagun batekin etortzela, ez da? Norbaiten laguntza, ez da? Hori da, beti lagunekin, aparte lehen ere beti lagunekin juten nintzen, gure artian eta zirkutora juteko da, bera daka furgonet dia, eta orduan hola juten gera. Eta gero bio pixka laguntza igual motorrera igotzeko eta arrankatzeko motorra. Hori da. Hori da. Hortxe. Gero ja autonomoa zera. Bai. Martxan ipini eta ni montatzen naiz. Eta arrankauta dakatela. Aiakan bisuakin, martxa sartu eta aurrera. Gero geratzen nahi da banean, esan etxen dugu, lakukeratu leheno. Hori da, gelditzen naiz zuitz baten kontra edo, hemen bezala. Gero eta geixo ibili, bartuko etela habilidade geixo ero, gero eta azkarro juteko, eta salto luzio baketa emateko, eta hola. Eta gustatuko litzaizuke egunen baten konpetitzia... Hori da, hori izango zen, niretzako motocross karrera baten parte hartzia hori izango zen niretzako, Eta horretarako zer bihar dozu adibidez? Esan dozu esponsorrak eta baina zer geixo? Aparte de dirua, fizikoki eta nivela hartzia. Indar geixo edo, habilidade pixka geixo edo, hola. Ez dao itxeko beste manga bat ezingabetuak edo motocrossian, porque ez daoz. Ez daoz, ez da jende asko, ez da, zure egoeran dagoan jende asko ez daoz. Ez, nik ezagutzen detela Espainian bat bakarrik handao. Igual egongo dia geixo, nik ezagutzen detela bat bakarrik. Baten bateko olako zozer nahi baldin badau preparatzia edo, nirekin kontaktuan alde ipini, porque azkenian ez dau inorre motorren ibiltzen dela olako lesio batekin, orduan gerota jende geixo hobeto. Orduan, bat-ematentzako balio baldin badio edo zer, hori da. Hasi zirkuitota da nora juten zeate? Egiz esan da nahiko ondo dauzen zirkuitua nik ibiltzeko pixkat urrutira jun biagera Madrid, Valladolid inguru hortara. Porque hemen, egiz esan da hemen Euskal Herrian ez daude zirkuito asko. Eta aparte asko dakate aldapa gora eta aldapa bera, orduan netzako hasteko behintzat pixkate zaiak. Adibidez, Marrokos aldera jutia hori izango zen, ja, lo más, ez? Pasake horretarako hori bai dela kriston garritxixa, eta horretarako ere ondo gongo zen diru laguntza. Erzugan itzen den rally bat, hortik aztia, eta gero behin ikusitza horre zela egiliko nintzen, gero ja ikusiko zian, Dakarra oso oit nagusitza dia, ez? Baina, ondo gongo zen ere parte hartzia, baina hori ja hitz nagusitza dia. Aurrera begira, zeintu dira zure asmoak?
motorrari dagokionean eta nian. Bizitzak ez dakit ze emango digun ego, edo ez dakizu ez da pixarremen egongo zeran, eguneroku hain, eta aldan beti motorrean ibiltzera jun, eta disfruta, hori da, aldan bitartu. Hori da. Lagun hona dituzu, Xabi? Eskerrak, jode baietz, bai, oso honak.